Jokin eta Ainoa herri arresian zaudete elkarri besotik helduta. Gaua iritsi da eta poliziaren sirena hotsak gero eta ozenago entzuten dituzue. Espetxerako bidean jarri, dituzte hainbat lagun jator, herri arresian egotea guk, gutxienez diegu zor. Sirena hotsak eta handatoz, 120 polizia hor, ezin gaituzte mugitu eta eutsi ezadazu gogo. Eundaka lagun iritsi gara, hauei babes ematera, gure magala eta eskuak ala ditugu atera. Sirena hotsak aditu eta ez dugu egingo atzera, haiek kateak dituzte baina, gu kate bakarra gera. Biotza taup urduritasun, latzau ezin disimula, 20 furgona, 120 ertzain, guk berehala kalkula. Hainbat polizi batera eztet, gaur arte ikusi sekula, ta okerrena dugu euskaldun, batek bidali ditula. Euskaldun batek eginikoa, ez genuen merezia, baina euskaldun mota bat beti, izan baita berezia. Erantzun gisa guri ripar bat, irten zaigu berez ia, irri arresi izango baita, gure herri arresia. Beraien gana iritsi dira, giroa jarri da bero, askatzea ez da erraza izaten, beinoiek heldu ezkero. Baina aztuko ditugunik guk, ez dezatela espero,
bisita bana izango dute, denek astero, astero. Bai atxilotu dituzte beraz, beltzoiek ekin ta ekin, une hortan ere goxotasuna, balute izan beinepin. Eutsi gazteak buelta emateko, egintzazue alegin, ta orain kafe bat hartu dezagun, atxilotuen amen.